Daukagu 3 interbentzio mota, bat izango dela, kanpotik erakargarria izateko, bai ikusten dugu importantia dela rotulo bate jartzia errebalplazia izenarekin, daukagu irudi korporatibo bat, eta pizka bat horrekin, bizibilitate hori pizka bat hobetzeko. Bai planteatzen dugu kanpotik pantaila bat, ez da oso ondo ikusten barneko bizitza eta barneko negozioetan zer eskaintzen den, orduan uste dugu pantailarekin posible izango dugula barneko eskaintzak, produktuak, negozioak beren zerbitzuak eta produktuak ezagutarazteko, bai udaletxeko beste albisteak, kulturako agenda, obra txiki bate eginez, ofizina municipaleko 2 bulego eratzea. Bat izango dela OMIK, kontsumo aholkularia emoten duen zerbitzua hemen udaletxean ara jutea gu uste duguz jendea erakarriko dela. Eta bai beste merkataritza, bonoak, umeak eskolara, horrelako ekintzak bai sustatzeko eta erakargarriagoa dela eta jendia bai jungo dela horra. Eta gero, barneko bizitza hori pizka bat mugatzeko edo ostalaritza zerbitzua, merkatu gunearekin bai konbibentzia hori hobetzeko, planteatu ditugun mobiliario, altzariak edo konbibentzia hori hobetuko dugula asmoarekin egiten dugu. Batzuk izango dira, mahai batzuk edo bankuak izango diala arratsaldean eta asteburuetan erabilgarriagoak eta ez dakit izozki bat edo txutxe bat edo fruta bat erosten dudanak han arditzala eta bai banku horiek bihurtzen direla bai gaur egun baserritarrak dakaten maisak neurri berdinarekin pizka bat zerbitzu berdina emoteko. Eta izatea bai errebalgunea berriro erreferente bat tokiko merkataritzan. Bai, hori da, 3 postu okupatuta daudelako eta gero beste bat martxan dagoelako. Segiduan beste postu bat edukiko dugu martxan. Orduan, bueltatxo bat eman nahi diogu plazari, baserritarren egoera bai hobetzeko eta plazari bai gozotasun hori emateko. Horratzean agertu diren macetak edo plantak eta landareak ez dakit nola baite gozotasun interesgarri bat ematen diote plazari, erakargarria egiteko, gero eta erakargarriagoa izatea, hori da gure helburua, erreferente bat sortzea, berriro plaza martxan jarri genuenetik Errebaleko plazia erreferente komertziala dala, baina hori, bueltatxo bat eman behar diogu, gainera Eusko Jaurlaritzaren laguntza daukagu.